Borroka internazionalista gurean aspaldikoa bada ere, Ertamerika eta batez ere Nikaraguako iraultza zuen berotan sortu genuen askapena. Honela, herrien arteko elkartasuna gure herriaren borrokatik naiz bere beharretara egokituriko tresna bilakatu genuen. Hastapenetatik jakitun, elkartasunak politikoa behar zuela, joan etorrikoa, herri zapaldu eta herri langileon zu txikiak elkarrelikatu eta babesteko ezinbesteko tresna alegia. 3 hamarkada hauetan, kontaezinak izan dira mundu zabalean imperialismoaren erasoak, eta munduko edozein txokotan gertaturiko injustizia oro salatzeko garrak, kalera atera eta hortzak erakustera bultzatu gaitu. Kurdistan, Sahara, Palestina, Irak, Afganistan, Libia, Siria, Ukrania, naiz munduko edozein herri borrokalari babesteko beharrak ez du etenik izan. Estatu kapitalistek ordea, atzo, gaur eta beti, errepresioaren bidez, disidentzia oro zigortu izan dute. Ez ordea gainerako elkartasunik jaso gabe. Hala nola, Mapuche presoak, kolonbiarrak, zein-kortxikar edo galizarrak esaterako, geure presoak balira bezala sentitu ditugu. Ziega beltzetara, gutunak idatziz, edo euren salaketak kaleratuz. Errepresioaren laborategi izan den honetatik, gainerakoi geure berotasuna eskaintzeko desiratan. Baina sozialismo eta burujabetzaren bidean, internazionalismoaren zua ez da bizirik mantentzen soilik elkar babestuz. Zu hori, egur berriz elikatu behar da, beste herrietako esperientzien ekarpenak jasoz. Horra hor, 11 urteetan, Venezuela, Bolivia, Kuba, Grezia, herrialde katalanak, naiz beste hainbat herritatik jasotako irakasgai paregabeak, utopiaren zua, egunero eta etengabe elikatu behar baita. Hanemengo herribotereen esperientziak berriz, irakasgai ezin hobeak dira bide honetan. Argentinako lantegi berreskuratuak, Andaluziako lur okupazioak, zapatisten gobernu honak edo edonolako autogestio ekimenak. Azken batean, hanemenkako sutxoak geurea ere osatzen laguntzen dutenak. Ia 3 hamarkadatan beraz, gure herria internazionalismotik eraikitzen jardun dugu. Naiz eta jakin, estatu aske eta sozialista geureganatu arte, ezingo dugula garatu benetako praktika internazionalista. Eta gisa honetako helmugara iristeko berriz, geure zua ere babestuko duten bide lagunak behar ditugu. Euskal Herri borrokalari honekin batera doazenak. Zoritxarrez, iraultzaren zua itzali nahiko lukeenik ez baita faltako. Hor ditugu adibide ezin hobeak gure bide lagun. Euskal Herriaren lagunak, estatu imperialisten aitzete eta ikaitzaldien aurka, babes egitera etorriak. Dakizuenez, gaur hemen batu gara askapena Euskal Herriko erakunde internazionalistari gure babes eta elkartasuna adierazteko. Estatu Espainiarrak ilegalizatu nahi duena internazionalismo iraultzailea da, abertzalea eta herri mugimenduko kidea. Eta izaera horren erakusle da nazioartean jasotako babes guztia. Zabala da. Oso Euskal Herriaren lagunak saretik zabaldutako manifestuari nazioartean eman dioten babesa. Munduko 11 txoko ezberdinetatik, orain ikusiko dugun bezala, Chile, Argentina, Uruguay, hauek dira jasotako elkartasunak, Chile, Argentina, Uruguay, Mexiko, Italia, Colombia, Irlanda, Puerto Rico, Venezuela, Frantzia, Andaluzia, herrialde katalanak, Galizia, Gaztela Aragoi, Asturias, Sardinia, Korsika, Occitania, Paraguay, Kongoko Errepublika Demokratikoa, Brasil eta Portugaletik. Eragile, politiko, sozial edo eta sindikalek, naiz normanako ezberdinek bat egiten dute manifestuarekin. Eta argi eskatzen dute honakoa. Epaiketa politiko guztiak amaitzea, bereziki askapena eta 5 militante internazionalisten aurkakoa.
borroka internazionalistaren kriminalizazioarekin behin betiko amaitzeko, bereziki Euskal Herriarekiko elkartasunaren aurkakoa. Eta herrien arteko elkartasun internazionalista sustatzea, bereziki Euskal Herriarekiko. Beraz, zerrenda honi nik uste txalo berezi bat. Ikusi duzu zerrenda luzea eta egunero gehitzen doan zerrenda gainera. Eragile eta norbanakoek eman dute bat aldarri hauekin. Elkartasun zabal honen erakusle, hemen Irlanda, Venezuela, Grezia, Kolombia, Uruguay eta Argentinako kideen hitzak. Ya alguien dijo por ahí que la solidaridad es la ternura de nuestros pueblos. Pues desde aquí les enviamos un fraternal saludo de solidaridad, de apoyo, de compañerismo. Esperamos seguir librando con ustedes esta batalla, esta nueva arremetida de la represión del Estado español contra los miembros de Azcapena. Basta ya de esos juicios injustos que no cumplen con el debido proceso, y deseo pues resaltar que la solidaridad es uno de los elementos más importantes que ayuda a vencer. El internacionalismo es uno de los elementos que nos acompaña siempre, y la solidaridad internacional es un elemento fundamental para vencer. Me and many other people in Greece, including members of parliament, know very well Azkapena and its exemplary international work. We have cooperated with friends of Azkapena since long time, for example within the World and European Social Forum. And we know the charges against them have no foundation at all. Allow me to send a message to Madrid. Stop such groundless and outrageous attacks against organizations such as Azkapena. They do not help you, nor peace and justice in your state. And thirdly, I would ask for Irish Republicans in particular, but all freedom-loving people everywhere, to redouble their efforts in support of the Basque people and in their demand for freedom and for an independent state. Desde Argentina hacemos llegar nuestra solidaridad a la organización Azkapena, una organización que brega por la solidaridad internacional y que siempre ha estado cerca de los luchadores en el mundo. Por eso necesitamos el desprocesamiento de todas las compañeras y compañeros de Azkapena, y que Argentina, como lo estamos demostrando y lo demostramos siempre, estaremos cerca de los luchadores vascos y las luchadoras vascas. Buenas tardes o buenos días, no sé cuándo quieran ir a esto, pero es para mandar un saludo grande y ser solidarios como fueron con nosotros y como fueron otras veces con ustedes, con esos 5 compañeros que están encausados de Azkapena, y recordar que Azkapena siempre va a tener un lugarcito en mi corazón. Fuerza y adelante. A seguir luchando, compañeros. Un saludo solidario a los compañeros, un saludo revolucionario y bolivariano a todo el pueblo de Euskal Herria. Venceremos. Igo daitezela, igo dadila, oholtzara Arnau Karne, herrialde katalanetako Euskal Herria Lagunen sareko kidea, txalo bat. Desde Amics y Amigas de Euskal Herria y Ítaca, Organización Internacionalista de los Països Catalans, queremos mostrar nuestra solidaridad ante el conjunto de juicios políticos que hace años afronta Euskal Herria en su camino de construcción de una Euskal Herria independiente y socialista. En especial ante el juicio político que amenaza nuestra organización hermana Azkapena. Desde los Països Catalans hemos recogido apoyos de representantes de más de 25 organizaciones políticas, sindicales, del ámbito de la cultura, de la comunicación, internacionalistas, antirrepresivas, para el Manifiesto Internacional de Apoyo a Azkapena, así como hemos realizado varias actividades y movilizaciones. Porque entendemos que las presas políticos vascas, las represaliadas políticas vascas, también son nuestras represaliadas, porque donde sea que haya lucha hay represión, y hay que solidarizarse con los que luchan. Desde Ítaca entendemos que hoy en día el internacionalismo es más importante que nunca. Ante la barbarie global, ante toda esa barbarie,
entendemos que la construcción del socialismo feminista también debe ser global. El socialismo feminista debe ser internacionalista. La independencia de nuestros pueblos debe ser internacionalista, para que ningún pueblo, ninguna trabajadora de este mundo sea explotado, para que ningún pueblo, ninguna trabajadora de este mundo deba caminar solo. En vuestra tierra hay un dicho que dice: denoke eman behar dugu zerbait gutxi batzuk dena eman ez dezaten. Entonces, demos cada pueblo nuestro aporte a la lucha internacionalista. Euskal Herriak bidelagun gaitu. Els països catalans no caminen sols. La clase trabajadora de los diferentes pueblos del mundo no camina sola. Grandola herrixka beltzara, elkartasunaren lurrean, herriak du gehien agintzen, oiuri zure barnean, oiuri zure barnean, herriak du gehien agintzen, elkartasunaren lurrean, Grandola herrixka beltzara, arte baten itzalean, gehien agintzen duena, herria da zure barnean, elkartasunaren lurrean, Grandola Euskal Herria herrixka beltzara. Eta nazioartean bezala, zabala eta anitza da Euskal Herrian jasotako babesa. 60 eragile politiko, sozial, zein sindikal baino gehiagok bat egin dute internazionalismoa ez da delituarekin. Espainiako fiskalak askapena, herriak aske eta elkartruke ilegalizatu eta Walter Wendelin, Aritz Gamboa, David Soto, Unai Vázquez eta Gabi Basainez euskal internazionalistak 6 urtez espetxeratzeko eskariaren aurrean, hemen gauden eragileak eta sinatu dugun eragileak, Euskal Herriko eragile antolakunde, alderdi eta sindikatuok hurrengoa adierazi nahi dugu. Lehenik, eskaera hau pertsona bezala dagozkigun funtsezko eskubide sozial eta politikoen kontrako eraso berri bat dela salatu nahi dugu. Hain zuzen, onartezina eta antidemokratikotzat jotzen dugu Estatu Espainolak interes partidario eta politikoen arabera besterezinezko eskubideak mozteko duen enpeinua, baita antolatzeko eskubidea bera ere. Eta gaur, inoiz baino gehiago, Euskal Herriak ez du ulertzen, ez da onartuko ere, errepresio, ilegalizazio eta herritarren espetxeratzean oinarritzen den dinamikan preso jarraitzea. Hau honela, auziperatu eta ilegalizazioarekin mehatxatutako antolakundei gure elkartasuna helarazi nahi diegu. Eragile hau honekin bide politikoa, elkartasun internazionalistaren eremuan, gure herriaren eraikuntzan ekarpen handia dela aintzakotzat hartzen dugu. Urte luzeetako lan guzti honek, beste herri batzuekin elkartasunezko eta errespetuzko harremanetan sakontzeko aukera eman dozku, errealitate ezberdinak gerturatuz, baina mundu justo eta parekide bat lortzeko borrokan berdin batean batuz. Honegatik guztiagatik, Euskal Herria internazionalista baten alde lan egiteko beharra eta eskubidea eta herri burujabeen arteko elkartasunezko harremanetan eraikiko den mundu bat aldarrikatu nahi dugu. Pertsona eta antolakunde internazionalista hauek modu eredugarrian garatu dute ezinbesteko lana. Eta horregatik, gure lan eremuetatik lagunduz, elikatuz, jarraitzeko konpromisoan berresten gara. Errepresiorik ez. Gora Euskal Herria internazionalista! Gora!
hombre del pueblo de Neguá, en la costa de Colombia, pudo subir al alto cielo y a la vuelta contó. Dijo que había contemplado desde allá arriba la vida humana y dijo que somos un mar de fueguitos. El mundo es eso, reveló. Un montón de gente, un mar de fueguitos. Cada persona brilla con luz propia entre todas las demás. No hay dos fuegos iguales. Hay fuegos grandes y fuegos chicos y fuegos de todos los colores. Hay gente de fuego sereno que ni se entera del viento y gente de fuego loco que llena el aire de chispas. Algunos fuegos bobos, no alumbran ni queman, pero otros arden la vida con tantas ganas que no se puede mirarlos sin parpadear y quien se acerca se enciende. Eta orain lehen esan dugun bezala, 5 urte irailean indarrez baitu zituztela kideak, Askapenako kideak. 2011ko irailean auzipetu egin zituzten, naiz eta ordurako kalean ziren Bermepean. Igo daitezela mesedez oholtzara, Walter Wendelin, Gabi Basainez, Gora Euskal Herria internazionalista! Bueno, hitz batzuk botako ditut, egia esan ez ditut prestatu, kotxean entorrela, esan dut, bueno, bertsolaritza pixkat egingo dut, ni beti horrela egiten dut. Baina kotxean entorrela, anekdota batetaz oroitu naiz, eta pixkat anekdota horretaz hariko naiz. Kotxean entorrela okurritu zait, edo etorri zait, atxilotu gintuzten egunean, egun horretan lehenbizi Iruñara eraman gintuzten eta gero Madridera. Eta Madridera eramaten zigutenean, kotxean, poliziek, ni eramaten indutenean bintzat, ondoko poliziak esan zidan, 0-7, 0-zazpi esan zidan. Euskal Herriak 0, Espainia 7 esan zidan. Eta bitartean, mugikorrarekin, hola, aurpegi aurrean jarri eta le esaten zidan. Da hor ikusi nun, 7 detenidos eta etzian denbora gehiago irakurtzeko eman. 0-zazpi, kabroiak. 0-zazpi. No, zazpi bai. Zazpi herrik osatzen dute Euskal Herria eta milaka herritarrek osatzen dugu Euskal Herria. Milaka internazionalistak, brigadetan parte hartuak, gure egunerokotasunean internazionalismoa eta elkartasunaren ufada hori aurrera eramaten dugunak, internazionalismoaren sua piztuta mantentzen dugunak, auspotzen dugunak, eta hutsa bai, hutsa Estatu Espainolaren jarrerak dakarzkin ondorioak, hutsa Estatu Espainolaren jarrera errepresiboa, herri honekin ezin duelako eta ezingo duelako, eta ez herri honekin bakarrikan, munduko herri guztiekin ezingo du, sekula ezin izan du. Gure militantzia aldarrikatzea izango da gure jarrera. Gure militantzia politikoarekin aurrera egitea. Eta gure militantzia politiko internazionalista ozen aldarrikatzea. Hori izango da gure jarrera. Beraz, beraiek internazionalistatzat epaitzen gaituzten bezala, guk imperialistatzat seinalatuko ditugu. Argi eta garbi, imperialismoaren aurrean internazionalismoa delako irtenbide bakarra. Euskal Herriaren askatasuna ez da iritsiko, Euskal Herri internazionalistarik gabe. Eta bide horretan aurrera egiten jarraituko dugu. Ez dezatela inungo dudarik euki. Eutsi goiari eta gora gu eta gutarrak.
esan ere, beraiekin batera borroka internazionalista guztia da kriminalizatu nahi dutena. Borroka internazionalista urtez urte brigadetan islatu da eta islatzen da. Igo daitezela taulara brigadista batzuk urteetan izan diren 100 brigadisten izenean. Eta nola ez, jai eremuan ere borroka internazionalista presente dugun Askapena konpartsa ere mesedez igo dadila oholtzara. Eta oholtza hau fin betetzen amaitzeko, hemen Leno Galeanok esan duen bezala, su txiki horiek igo daitezela Askapenako kideak, zuen txanda, gora! Internazionalista! Eskertzea tokatzen zaigu. Eskertzea bertaratu zareten guztiei. Eta eskertzea lehenik eta behin, nazioartetik jaso dugun babes guzti horri. Txiki guztue beste behin ere ez gaudela bakarrik. Bide lagun zaituztegula. Eta hori eskertzekoa da. Baita ere eskerrak nola ez, lehen ere esan dugu, Euskal Herritik jaso dugun babesari. Ulertzen dugulako babes horrek erakusten duela eta hemen berretsi duzue herri honekiko daukazuen konpromisua eta baita ere Euskal Herri internazionalista baten beharra aldarrikatzeko konpromisoa, ezta? Beraz, mila esker guztiei benetan, erakutsi duzuelako nazioartetik herri txiki honek baduela babesa eta bestalde herri honek konpromisoa hartzen duela munduko beste herriekiko elkartasuna adierazteko. Mila esker benetan. Eta eskertzen hasita gure bostak. Walter, David, Aritz, Gal, Mila esker zuen lanagatik, egin duzuen lan guztiagatik, egiteko falta zaizuen guztiagatik. Oso harro gaude zuetaz, oso harro gaude zuekin lan egiteko aukera izateaz. Erakutsi diguzue herri honarteko xamurtasuna praktikan eraman daitekeela egunero. Ez zaudete bakarrik, ez zarete bakarrik egongo, jakizue zuekin gaudela, ez zaizuela elkartasunik faltako ikusi duzue gaur ere. Eta bueno, badakizue, baina maite zaituztegu, beretan. Eta hau da azkenean, Espainiar estatuari eman algenion erantzunik onena. Hau da, estatu espainolak herrigintza suntsitu nahi du, herri honen askapen prozesua suntsitu nahi du, eta baita internazionalismoa ere, eta guk eman genezaken erantzunik onena hau da. Herrigintza gehiago, borrokan pausu gehiago, eta internazionalismo gehiago. Baina internazionalismoaren beharra ez da konjunturala, ez da egoera honen aurrean eman behar dena bakarrik. Internazionalismoaren beharra estrukturala da. Helburu bat, mundu justuago, eta elkartasunan oinarritutako mundu batean sinesten dugun guztiontzat. Internazionalismoa behar dugu gure prozesu askatzailea amaieraraino eraman eta mantentzeko, eta aldi berean herri aske bat behar dugu benetako lan internazionalista egiteko, benetako politika internazionalistak egin ahal izateko. Estatu espainolak guzti hori ekidin nahi du, eta guk Aritzek ondo esan duen bezala ez dugu onartzen. Ez dugu onartzen Estatu espainolak gu epaitzea. Ez dugu onartzen Estatu espainola bezalako estatu imperialistak munduan egiten ari diren asalatzeagatik gu epaituak izatea. Fidelek egin zuen alegatu famatuan, historia me absolverá. Alegatu hortan, zati batean hau esaten du Fidelek. A medida que se desarrolló el juicio, los papeles se invirtieron. Los que iban a acusar salieron acusados, y los acusados se convirtieron en acusadores. Beraz, gu ez gaituzte akusatuko, guk akusatzen ditugu beraiek imperialistatzat. Hemen egongo gara zuekin, hemen egongo gara Espainiar estatuaren aurrean, gure lan internazionalista egiten jarraituko dugu, eta honek ez gaitu geldituko. Askapenatik eta baita ere herrien arteko elkartasunean sinesten duzuen eragile guztiak ere, lanera, elkarrekin gaude eta aurrera. Gora munduko herriak! Gora! Gora Euskal Herri Internazionalista! Gora!